Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urdazubira, hementxe gaude gaur bertan, Burgete Zaldi Arrazako 12. lehiaketa ospatuko da urte batzuen ostean. Zorionez, berriz ere egin dena, eta ikusiko duzue, Zaldi Arraza oso ona dugu Burgete Arraza eta irudietan ikusterik besterik ez dago, gu bertako abeltzainekin, antolatzaileekin egonen gara eta asistanten ikusiko duzuena. Esan bezala, hementxe gaude Urdazubin eta gurekin Iñaki Aristia dugu, Urdazubiko alkatea. Eta bueno, Iñaki hemen gaude danak gozatzen. Eta bueno, azkenean udalari ez, udalari dagokio batipat antolakuntza lana, baina ez zaudete bakarrik ez antolakuntzan. Noski, bertzena zezinik ezkoa izango zen, ez dugu mundu hortai bizi, ez da hortan arras trebeak ere. Eta beti Askana, Nafarroko Askana Asoziazioa, Intia, noski, bere hiru lagunen artean, eta Zeherne gara lur, beti azkenean promozioan eta diru laguntzak bilean laguntzen dakutena, eta elkarren artean lortzen dugu olako egun bat ospatzea. Hori da, azkenean antolatzaile lanetan jende asko, elkarte edo desberdinak, eta feria iritsi da, Urdazubiko plaza esaten dugu belagai hau leku polita dela eguraldi onarekin ere, eta herriarentzat ere baliagarria, ez bakarrik herriarentzat, baizik eta eskualdea eta lehen sektore osoarentzat, ez horrelako feri bat antolatzea, ez? Arras interesantea eta interesgarria eta parte derrigorrezko ditzen zait, sektor primario, lehenbizko sektore hau azkenean honeta bizi gara, ezagutzera eman behar da, bere egiten duten lana, aziendekin, behi pironoekin, untakoan guri Burgete Arrazako Zaldien tokatu zaiku, eta ezagutzera ematea daukan indarra mugitzen duena, guru beti turismotik mugitzen gara, baina holako feria arras interesgarria da, aukera eskaini duten, hemen egiteko berriz, lehenbizko urtean ginen 2018an, 20an saietu zen, baina pandemia zela eta etzen posibil izan. Eta aurten 2022an berriz bueltatu gara eta idea da lortzen ginen 2 urte eta gero honetak hartzea. Lekunberri eta Urdazubin hori izaten dira, beti aukera gai hobeina bezala hola erten dakute. Eta iderekin ongi ateratzen bada, momentuz bikain, ezin hobea, eguraldiak ere lagundu baku.
eta errepikatzeko gisa. Bai, hori izaten da, ez, antolakuntza lanak gogorrak izaten dira, zailak izaten dira, baina bai behin herri batek edo martxa hartu ezkero, errazena da hor jarraipen bat ematea Pireneik arrazaren lehiaketa ferian gertatzen den bezala, ez? Zuentzat ere zuegatik, prest, bi urtero antolaketa lanak itea zuek, ez? Hoixe, bai. Lehenbizko 2018an arbatu zagun, zerbait bagenekin, baina izan zen erokiri bat. Asmentan erokiri bat izan zen, ipini artean posteak duten indarra egin, zaldioke duten indarra boskontzeko, lan ikaragarria, gero momentuan bere, ez ginen horren beste jente espero, aurten prestatu ginen. Aparkaleku gehiago ipini ditugu, jatetxeak ere adostu ginen elkarrekin bere egin duzte aloko menu erresa batzuk eta denei hornitzeko, eta momentuan arrosongi, baina lana badauka, bigarren urte bezala hobetio eta hirugarren hauten badugu, denetarako pres. Bai, azkenean ez dugu diozun bezala, Urdazzubi asko turismotik bizi zarete, baina badakigu, Urdazzubi lehen sektorea hor dagoela, indarra badula, eta horrelako paraje zoragarri hauek hain garbi eta hain txuku mantentzeko, gizakia bakarrik ezin du, behar du haziendaren laguntza eta danak elkarlanean, azkenean diru iturri desberdina dire, baina bizimodu bat, ez? Hala da, azkenean ohartu behar gara, denen beharra badaukagula, hemen adibidez langilea antolakuntza eta bolondresa behartugu, herriko langilea ondiz torri dire, hemengo konstrukzioneko enpresa batzuk adibidez lagundu dakute, beren makinire dena prestantzen, antolatzen, eta dena bolkatu dira, azkenean beharrik herritar txugunatu gun, eta ondoko herriak laguntzera tortzen daikun, bertzen da zaulako zerbait antolatzea ezinezko izan zen. Hori da, zorion duinaki bai zuri eta bai nola ez, antolaketa lanetan ibili diren guztioi, eta azkenean jarrai dezazutela urte askotan, horrelako feri garrantzitsua, lehiaketa garrantzitsua hau antolatzen, eta Burgete arraza gustu ematen du ikustera, eta abeltzaina behar ditugu Burgete arraza izateko, osake denon artean, aurrera jarraitzen dugun lehen sektorea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei aukera emateagatik. Ibon Maguregirekin gaude, jende askorentzat aurpegi ezaguna, bera Bizkaitarra, Zornotzakoa eta askok ikusi izanen duzue Pireneika arrazako lehiaketan, Elizondoko plazan. Eta Ibon, zuek gaurkoan ere animatu zarete, Urdazubira etortzea? Bai, zaldiak ere baditugu punta bat, eta gehien bat ikustera gustatzen zaigu ere Burgete eta gu daukagun zaldia dira antzeago parecido, dango dira Euskal Herriko mendiko zaldiak, eta gehien bat ikustera eta lagunak ikustera, eta Disfrutatzea ikusten da, hemen atzekaldera pixka bat begiratu eta Burgete arraza ikusgarria benetan, ez? Bai, hori beti jendea etorri garenean ere ikusi dugu kanpoko jende asko etortzen dela, Asturiesetik eta Burgosetik eta Kantabretik ikusi dugu bastante jente, eta presiatua da, gaina potroan aragia fuerteago eta badu tiroia, bai. Zuek ere Pireneika arrazarekin lan egiten duzuenak, askotan diversifikatzen duzu, ez pixka bat ere zalditara, zergatik guain aipatu duzun, ez? Igual aragiaren prezioa behietan ez dago hain ongi, aldiz potroena eta hobekixoa dago, eta beste adar bat ongi dalantzean, ez? Bai, gehien bat ere zaldiak behegunean sartu ginen belaien manejoa egiteko
Gero garbi edukiteko eta beti hobeago izaten da 2 edo 3 agin esaten dena sartzia. Askok hemen badute ardia, saldia eta behia, eta guk gehien bat egiten dugu behorra onleguan gero behia, arrebez, behia eta gero zikina uzten duena behorra edo neguko belaia horiek garbitzeko. Garbiketa egiteko batipat. Bai, eta gero zaldiak erabiltzen ditugu komunal punta txiki bat badago eta hanbeiak ez ditugu sartzen eta sartzen ditugu behorrak. Bai. Feria hauta gero, azken asteburuan iraian ere, hortxe dugu, Pireneika arrazako lehiaketa. Zu urte pilo batetan, ez da zenbat urtetan etorri zaren Elizondora? Kontuaz badu galtzen, 20 urte. 20 urte. Lehiaketan parte hartzen duzula. Aurten pena hundikin, baina aurten ezin gara etorri bekanaukin eta etorriko gara ikustera, bai. Egia esan, aurten urte berezi izango da, zergatik pandemiaren ondotik urte batzuk egin gabe izan da gero, aldaketa heldu da, zein da prestatu behar da, bertzea zein da den etxean, eta zure kasuan aurten ikustera, eta agian hurren urtean berriz ere bueltatuko zara, ez? Bai, segurazki, bai. Aurten tokatu zaigu horrela, eta, holan sortu da, eta ez dago besterik. Aprobetxatu behar da, asteburu pasa eta jendiakin, lagunekin egotera, eta, festan bestera batera parte hartzera. Ongi eskerrak haunitz, azalpen hauek emateagatik hemen, eta disfrutatu gaurko eguna, eta, Elizondon burutuko den asteburu hori ere. Eskerrik asko? Bale, mi esker. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Hementxe jarraitzen dugu ferian eta gurekin Laurentz dugu, badakizue bera, txiki-txikitatik, gaitxakin da arrebakin, zein da munduan ibiltzen dela. Eta zuek ere hementxe ez, gaur nola izan du da gaurko plana, goiz goitu zarete edo? Pixki goizan deike gara, behor batzu prestatu du, eta torri gara, eta hemen pixki feria ikusit, bazkaldut etxera. Orduan porten bat induzu edo? Bai, indugu porte bat, eta... Bai, eta gozaldu ez, hori printzipalen abintza gutxienez gozaldu eta... Hoi beti. Bai, ikusten da ez, burgete arraza ikusgarria ez? Bai, bada hemen denetak. Bai. De lo bueno a lo mejor. Bai, hori da. Eta zuentzat disfrutatzen duzuena eguneroko martxan haziendarekin, egun pollita. Bai, bastante pollita, bai. Bai, ezakit, Aitxa ere menibiliko da imaginatzen dut ez? Bai, haiko de konkursa behide, ez da hide. Bai. Horun, hilabete potoloa duzu ez, guain, gero Pireneika ere... Pireneika eta... bai. Hori da. Gero urriko feriek eta hola... Bai. Izaten da... Bueno. Salsa, bai. Gusten dugu zure saltxan zaudela eta... disfrutatu honen gara. Vale, venga, jo! Urdazubiko alkateak esan duen bezala, gaurko honetan ere, antolaketa lanetan, Zederna Garalur ibilia da, eta gurekin Beatriz Hausmendi dugu, bera Zedernako teknikaria, baztan Urdazubi eta Zugarramurdi eskualdean. Eta Beatriz, gozada, ze pollita, eta ezagiz balorazio egiten duzu oraingoaz. Oso positibaz, gainera egoia laguntzen du, etorri da jendea horrela familiaka, eta azkenean da eguna pasatzeko moduan, eta aukera polita. Animali politak etorri dire, eta gustora, oso gustora bai. Zuen helburua hori izaten da ere, ez? Azkenean lehen sektorea indartzea, eta gaur plaza hau erakusleku bada, baina hor atzetik badire familiak, lehen sektoretik bizi direnak, eta baloratu behar direnak, ez? Bai, oraindik, gure zonaldean, lehen sektorea badu bere pisua, bere garrantzia, eta pixkat hori ere apoiatu nahi dugu, eta horrela ikusten dugu zelan egiten dutez, eta animali politak, eta... Garrantzitsua, bai. Hori da, azkenean, badakigu ere hilabete bukaeran, Elizondon, Pireneika arrazako lehiaketa ospatuko dela, eskualde gutxitan izanen da, hilabete berberen horrelako bi lehiaketa garrantzitsu, eta guk ere zuri eskarrak eman, Beatriz, Zedernatik egiten duzuen lan guztiagatik, eta ikusiko gara seguro Elizondoko ferian. Ongi izan, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, zekin. La verdad es que los miras uno a uno y te quedas
No sabes cuál es mejor. Para eso está el jurado, este jurado de expertos, compuesto por 2 ganaderos, Miguel Andueza de Eustarroz, Gabriel Orradre de Garayoa y el técnico del Gobierno de Navarra, Josu Sarobe. Son los que están dilucidando las posiciones en cada sección. Invitaremos a salir a 4. Que salgan el número 31, Ganadería Indart. El número 31, que salga por favor. El número 41 de Legarra. El número 64 de Hostiz. Y el número 108 de Javier Azanza. A distribuirnos, vamos a separarnos un poquito. Nos separamos un poco. Va a hacer entrega de las carapelas en cuanto tengamos el posicionamiento del primero al quinto, del quinto al primero. Cristóbal Altuyet, teniente alcalde del Ayuntamiento de Urdaz. Últimos detalles que le faltan al jurado para esa puntuación del 1 al quinto, del quinto al primero. Hainbat gauza kontuan hartu behar dute epaimaikoak. ¿Paso la lista o no? Sí. Bueno, ya tenemos preparado a Cristóbal Altuyet, teniente alcalde de Urdaz, para la entrega de las escarapelas. Empezaremos por la escarapela amarilla, al quinto clasificado, que es el animal perteneciente a González Percaz de Ciordia. Si con las yeguas tiene el mismo nervio que presenta en la plaza. Gorka, ponle tú, que si no igual nos quedamos sin teniente alcalde.
Cristóbal mira a todos los lados y ven a por la escarapela azul, que pertenece al dorsal 98. Animal perteneciente a Erkuden Gabarri Sadrustegui Dolasti, Laugarri Selkatua, cuarto clasificado. Escarapela azul. Misión cumplida por el tercero, escarapela blanca para el dorsal 40, perteneciente a Legarra de Suachu. Ahí, Cristóbal, ahí. Ahí a la foto, no te acerques mucho. Ahora que tienes 4 perras no veas a joderla. Vamos con la escarapela verde. Al subcampeón. Bigarren postuan Selkatu da, dorsal 30, perteneciente a Ganadería Indarra Aristegui. Escarapela Orleguía, escarapela verde para el subcampeón. Qué ejemplar más bonito también. Arriba bajando los beceros, Miqueo. Eta orain eskarapela gorria eta trofeoa, escarapela roja y trofeo de Azkana para el campeón. Para el ejemplar número 1, presentado por Ricardo Miqueo de Arriba a Tallo. Arriba a Tallo, arriba. Y un aplauso a Cristóbal. Ha salido blanco del envite. No me extraña, parecían toros bravos esos. Pero vivo, ay. Tenemos teniente alcalde Parrato entonces. Bueno, un aplauso a estos grandes ejemplares de la sección número 10. Jon Etxaidekin gaude, hementxe gaude ferian, eta bueno, Jon, ikusten dugu Hazienda Gibelkaldean, Hazienda kuadrilla ekarri duzu, eta ez dakit nola gaur egun polita ikusten da, baina atzetik lan handia da, ez? Lana nimelia, baten du ja irugun, bitxukoekin, denak hartzen dugu etxerat, hortzen lirian, gero launbiti egiten dugu denak garbitu, denak dutxetu, zepiletu, gero, gariak harri behar dire, gariak aprestuek, bada bastante jalioa, eta gaur goiztuko 3 tardietan hasi gara ja kargatzen. Hasi gara ja kargatzen kamiona eta beti jalioa. Batean, hori bezala kusitzo, baten bertxekin zanpaka, betiko afera. Eta torri gara gaur goiztuko ja 6etako hemenen, ja deskargatzen, ja inunpiantzagon, dena patu ordenian, eta... Lan handia atzetik. Lan animelia da, eta, gustokin iten dugu. Azkana elkartetik, zu zaitugu ere ordezkari ez, azkenean Urdazubiko udalak antolatzen du, zuen laguntzarekin. Bai, Azkana da gure asoziaziona, Intia ere bai egiten du laundo, eta ero nik egiten du eta representantea, Azkanan representantea nekatzarian aldetik. Eta denen arti egiten dugu, lehiaketa hau. Zuek burgete arrazarekin konkretuko izen bat urte lanean? Uniz. Gure aititxe, gero gure aite, osabak, hori guk, gaten du anbertze generazioa unten. Eta hori ludire jamutikoak hilete guaken ere bai, eta segitzen dugu, polite da. Arraza berezia ez, ikusgarria, eta pena merezi du ez? Bai, pena merezi du, horreiko egun eta polite izteten da orai, pero gero bertze urte oso nimerda lan ere bai. Zuen kasuan ze etekin edo ze diru sarrera lortzen duzue burgete arrazarekin?
Bueno, hori dago ongi potroa, Bai. Batzeute ongi, aragi eta ongi dago. Eta pastu du urte batzu arrontxarrak. Hori dago, bere gazte, bere unburu epatzen du. Bai. Eta horren ez dago gaizki, ez duzu galtzen. Haintzen dugu urte batzu txarrak, horrek gaten du urte batzu mehixu du gengiletik gatia eta baiztua bizionera bai, eta ez duzu galtzen sosa, buru batzen du. Zuek orduan orain potroak saltzen dituzu aragitarako, edo aintzinerako ere saltzen duzu edo... Denetako, berena saltzen dira aintzinerako, norbait etortzen bada, saltzen dugu eta beste gaino gaten da aragiteko dena. Bai. Aragitarako saltzen dena, kanpora joaten da, nola izaten da? Bai, gu egiten dugu saldo eta ditutek berak gitzen du gero. Gu saltzen dugu maitxen gehi. Eta ditutek gitzen du, eta gero berak igortzen dute italiara eta hola, kanpora beti. Bai, lehiaketa gaurkoan ezagite zuek lehiaketari ere garrantzia ematen duzu edo, etortzen diren sarriak ongi etorriak, eta jazta go. Lehiaketa importante da egitea jendeak usteko, gero saltzeko biziteko, eta gusten du kanpoko jendea, Asturiaste eta Kantabriatik etortzen da jendea uniz. Eta Leridatik ere bai, eta beti guztaut, amertzen nekatzari ze txeti nahi dute erosi, ze maitute. Katxe pixua da maten, bai, eta beti behar dire, erakutsi behar dut zure arraza beti. Bai, ikusten dugu ez sariren bat hasi dire banatzen, eta sariren bat baduzuela bururik pixua bat zure gogokona edo... Bueno, beti, baizu ilusioa, kategoria gaurten idortia hundia pastu da, pero hemen idortia guti da, ongi etorri da, hazienda ongi prestatu. Bai, eman martzaio jatera eta gastu da hori ere. Bai, hundia. Eta bueno, pero oino espero dugu, txarrion bat ebertzea oino atrako dugu. Bai, oso ongion, ikusten dugu semea eta alaba hemen dabiltzala ere, animatzen diren hitz batzuk egitera. Eskerrik asko. A ver, bueno, pues mil esker hau zuei. Venga, gero arte. Vale. Andoni Mendiburu tratantea dugu gurekin, eta Andoni zure saltxan, azkenean haziendaren lekuan zuan ibiltzen zara, eta gustora ez dakit ze balorazio egiten zu gaurko lehiaketa honena, oferi honena? Pues balorazioa bai, arron balorazio ona, zera, hazienda oso ona bada, oso ona, eta, gusten da jendie badula gustua animaliokin bai. Bai. Zu tratante izaki, salerosketan ibiltzen zara, eta burgete arrazako, zaldiok eta behorrok eta azkenean preziatu dire, baina suertatzen da, zuek erosi eta saltzea eta eskaerak eta katxe bat badute, prezio bat imaginatzen dut izanen dutela, baina behar hori bada ez? Bai, burgete arrazako zaldia, hemen Espainian guzien nahi izaten de bai. Guain bada feri bat importantia, hemendikan 10 egunera, Reynosa. Eta, Reynosa da plaza bat, animaliok oso ongi saltzen den animalia dela. Bai, orduan, pixko bat Espainia mailan ere indarra duen arraza ez? Bai, zaldia gaina, zaldi burgete eta zaldi Naparroko zaldia betitik antzan dugu indar bat, bai. Zuek orduan Reynosara imaginatzen dut, han ere nahiko duzu igual behar bada burgete arrazako zaldia saldu, ez, eraman, eta hortarako erosi behar duzu ez, hala izaten da ez? Bai, ja hasiak erosten ja, eta, ja badugu, kuadrilla bat ja montatu Reynosa eramateko bat. Bai. Ongi Andoni, gozatu zuk ere gaurko egunaz, eskerrik asko. Bale, zuri. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Badakizue lehen sektorean, nekazaritza eta abeltzantzan, emakume asko goten dela lanean, askotan izkutuko papera eramaten dute, baina gaurkoan ikusten duzue Joana Etxaide, Jonen alaba, hementxe dula lan, eta gustora eta irrifartxu. Zer moduz, aitea eta nahiakin etorri zara ez? Bai, etorri gara goiz gozik, hemen beharrakin eta gustora. Gustora. Gusten zaitugu denbora guztian behorrak hartu, ekarri eraman, behar da laguntza, eskua behar dire ez? Bai, gusten zait handi. Bai, arrisku puntu bat izaten du ere ez, nahiko zakarra dire edo? Bai, pixket baino, denak mantxo dire. Bai, zu txiki-txikitatik ez, behor tartean da? Bai, txikitatik egon naiz hemen beharrakin eta eta gustora. Aitxak esaten du ez, ikusita nahi arrebak atzetik afizioa duzuela, berak ere ilusio gehiago ez? Bai.
Zu baduzu hola bihorrea edo zaldiren bat hola gustokoa duzuna bereziki hola begitan, o? Zin da hola, ordaz, irabazi dut erekin premia. Premia, bai, jo, Hirugarrena. Hirugarrena, orduan, Ostera. animatua beste urte baterako ere, ez? Bai. Ba, bueno, ba, oso ongi, ba, zorionak eta disfrutatu egunaz. Aio. Aio. Vale, badakizue lehiaketa guztiek epaimai bat behar dutela eta gurekin epaimaikide bat dugu, Josu Sarobe, Nafar gobernuko albaiterua. Josu, ikusten dugu lanpetuta zabiltzala, pixka bat jendeak jakin dezan gaurko Burgete Arrazako lehiaketa honetan, zenbat sekzio izanen dire? Pues ez dakit, seguro egiarteko, baina amasei edo hola zerbait izan. Ba, amasei sekzione. Azkenean, bueno, zuek epaile lanak egiteko plazara sartzen dire, ez? Bai, plazara sartzen eta poliki saietzen gara ateratzen, azkenean bortzekin gelditzeko horiek dire saridunak, eta bueno, pues abertzen diren politenak. Bai, inorrek normal ez du nahi izaten, ez? Epaile lanak egiten lan zaila da, ez da eskertua, eta baina, bueno, bat-ematekin behar du, eta jendeak bai guk eskertu behar dugu, ez? Epaile bezala zu aritzea, ez? Hombre, azkenean, hazienda guztia politia da, dena ongi prestatuta tortzen den, beti badire gauz batzuk klaroak, baina gauza klaroak ikusten ez direlikan, pues hori zailago da. Klaro da holek erraixo da, baina bezetan. Bai, bukatzen joateko, ze Burgete Arrazan bat ipatze, ze ezaugarri da baloratzen deiena gehien? Bueno, morfologia izatea animali batzuk kompaktuak, ez sobera altoak eta baizik eta goz bat kompaktua, eta gero aparte hankaz, anplomo ongi, eta burua eta pixka polita. Bai, ba, bueno, Josu, utzuko zaitugu, lan nahian zaude oraindikan, oseak eskerrik asko, eta bueno, ongi bukatu eguna, eskerrik asko. Bai, gerte, aio bai. ¿Dónde sale? Guapa. Nori beretu behar izu zuri? Bai, nekin. Beti bronka botatzen di batek besteak ez duzula behiratu behar duzu togira eta ez da izan. Mikel Nazabalekin gaude, badakizue bera, Intiako abeltzantza lorreko arduraduna dugula, eta Mikel, gaur ere nola ez, Intiako ordezkariak edo Intiako zenbait albaiteruta hemen zaudete. Eta bueno, egia esan lotura handia duzue gaurko feriarekin, eta nola ez, azkenean Burgete Arrazarekin, ez? Hala da bai, gaur antolatzen da bi urtetik egiten den feria. Zoritxarrez, orain dela bi urte pandemia dela eta ez da antolatu. Eta bueno, aurten suertea dugu eta antolatu da. Eta Intiak, hemen idazkari, Arrazaren idazkaria Intiatik ematen dugu, albaikero bat dago, bera idazkari nagusia da. Eta egiten den lan guztia, hobekuntza genetikoan aldetik, Intiaren esku dago, ez da? Hemen antolakuntza udalaren izenean, udalak egin du, Urdazubiko udalak, baina lan egin dugu abeltzainekin, ikusi ze behorro ze zaldi etorri behar dienen utz, eta pixkat aukeratu zein etor behar dien, eta gero, teknikoki ze antolakuntza dugun, hori gure esku izaten da, Intiaren esku izaten da. Bai, zuentzat ere lan eguna, baina beste eguna, zete azkenean zuek hor lehen sektorean lanean aritzen zaretena ikusteko Burgete Arrazak zer nolako maila duen, hori bada, ez? Bai, esan dizute bezala hasieran pena bat izan da, azkeneko bi urtetan ez ateratzea, eta gauz polipa da, ikusi ez dago hemen ze jende etorri dan, ikusi besteik ez dago, ze jende dagon.
Egun polipa da, eta bueno, hau jarraipena izan da dira, ez da, 2 urtetik egiten da, eta etortzen dien, arrazaren alde politenak, hobenak daude hemen, eta ikusgarria da, ze motako behor, moixal eta zaldi dauden, oso ederra da, eguraldia laguntzen du, eta egun hon bat pasatzeko ederra, bai. Guk lanean egin behar dugu, hori tokatzen da, noizen behinka, lan egitea, baina, bere kompensazioa badu, ikusita ze jarraipena duen feri honek. Bai, ezagik lehiaketa da, lehiaketarako behar dira epaiak. Epaien lan ez da inoiz erreza izaten, ezagik epaien lanetan gorkoan zeintzuk ari diren edo... Bai, ez da batere ona, ni behorretan ez naiz sekula egon, behietan bai, Aspinaren inguruan. Aspinako feria, orain izan duen egingo dana, eta ez da erresa, zergatik, azkenean formakuntza bat izan behar duzu, afizioa izan behar duzu, eta beti beldur denak konten ustea oso zaila dela. Eta orduan, azkeneko urtean egon zan bat, abeltzain bat, eta zoritxarrez hil zan, eta horren ordezko etorri da. Baina azkenean zein die epaimaieko kideak, Josu Sarobe, hemen Nafar gobernuko albaiteroa, Elizondon dagona. Gero beste albaitero bat, bera abeltzaina dela, Miguel Andueza, erronkarikoa, Uztarrozkoa, eta gainera Askanako juntan dago, hori bi. Eta hirugarrena da abeltzain bat Garaioakoa. Gabriel du izena, eta bera da hirugarrena. Eta gero laguntzen, esan Intiako idazkaria, badu zerrendak ikusten, apuntatzen epaimaiak esaten duena, hori gure idazkari teknikoa da, Alberto Perez de Munien, eta hemen daude. Epaimai lana eta gainera bere honekin nekagarria eta responsabilitate handiko lan bat da. Hemen dikan ere gure partetik ez eskarrak eman. Epaioik eri, badakigu inorrek ez du lan nahi izaten edo lan zaila dela, baina batek egin behar duela, beraz baloratu, eta eskarrak eman egiten duten lan horregatik. Eta eskarrak eman zueri ere, Mikel, Intiakoak horze bete zueri eskerre lortzen da horrelako arraza mantentzea, indartzea, eta gero gudano gozatzea, eta azkenetik ahotik sartzen duen hori ona baldin bada asko zabia. Hori da, lan handia da, ez da gaurko lana baizik. Egun batzu lehenago, hilabete batzu lehenago antolatu beharra, baina, esaten zuen bezala, azkenean konpentsatzen du. Eta, jendeak, abeltzainak eta honetza etorri dien denak, egun eder bat pasatu dizatela. Hori da, zuek ere, eta eskerrik asko, Mikel, beste bat arte? Bale, zuek mil esker, agur. Aceite Urzante. Siempre es para adelante. El aceite que no engorda en la salada ni en esto. Y fijaros si no el representante. ¿Cómo está de fino? Gure orioa hartu menpean. Urzante. No os olvidéis de esta marca. Ese aceite exquisito de nuestras tierras, Urzante. Escarapelas preparadas. Quinto clasificado, bosgarren sailkatua. El caballo 38, Ulises de Legarra. Escarapela amarilla. Escarapela orilla, bosgarren sailkatua, Ulises Legarra, Patxi Legarrarena. Preparamos la escarapela azul, laugarren sailkatuarentzako. José Luis, si no puedes poner la escarapela al caballo, ponle al dueño. Entonces perdió antes, fíjate. Azul, hermanos de José Luis Marín, para el cuarto clasificado.
El lunático, 272 de hermanos Echeide. Orrégida, el segundo clasificado con su campeón, pertenece a la ganadería Indar de SAT 34. El campeón, el animal que se llama Pedra, dorsal 35, escarapela roja, el trofeo de Astana. Ahí tenemos a José Luis Marín, representante de Urgente, que hace la entrega, la quinta y última entrega de esta sección. Y según me comunica la organización, lo que vamos a hacer es presentar los animales machos, nada más, con escarapela roja. Habrá sacado varias fotos, ¿no? Habrá sacado varias fotos. La gallina que tienen los burguetes. Yo no podía correr ahí, Vamos a sacar a los otros campeones, otros y machos campeones, todos los machos. Categoría especial, haremos con nuestros 5 ganadores en categoría de machos. Y difícil papeleta además para el jurado. Miguel Andueza, Gabriel Orredre, Josu Salome. Para algunos igual no lo han hecho bien, pero yo creo que en líneas finales lo han hecho tremendamente bien. Un aplauso para los miembros del jurado. Bueno, vamos a dar paso a los campeones. En las categorías de machos falta uno. Son los pertenecientes a la guerra. En la 3 de Indar, 1 de Nuquea y 1 de Legarra. A ver, Iñaki, ¿a qué te van a meter con ustedes?
Iñaki Aristia. Etorri, mesedez. Saria banatzeko. Por favor, Iñaki, ven a la mesa de jurados para que hagas la entrega de la escarapela y trofeo al supercampeón. Falta, creo, el potro de año. Falta el potro de año. ¿Qué no es ese? Falta el de 2 años. Falta el potro de año y el alcalde. Que es el que tiene que hacer la entrega, merecida entrega del Ayuntamiento de Urdaz al supercampeón. Melusandugu, Urdazgo, Urdazubiko, Udalari, eskerrik beroena, bere laguntza dikan eta hauen bere izango. Hemos dicho antes, el agradecimiento al Ayuntamiento de Urdaz y repetimos el más sincero agradecimiento en nombre de Azcana, de los ganaderos de Burguete. El agradecimiento, como digo, al Ayuntamiento por esa colaboración que nos presta cada vez que requerimos su apoyo. ¿Quién viene? ¿El potro o el alcalde? Vamos a esperar un poquito al alcalde. Ahí estamos esperando al potro de año campeón y veremos las diferentes edades de los bichos y los campeones en cada sección, viendo que el semental más veterano es un ejemplar terrible, pero que por detrás vienen pegando, como suele decir. Esto, qué hermosura, qué hermosura. Hay tanta hermosura, yo creo que no es nada, porque va por ahí. Ahí está, un aplauso más conocido para todos los ganaderos y para todos los ejemplares que hemos tenido hoy en pista. Qué lotes, qué secciones, qué nivel. Tenemos que admirar, no nos cansamos de admirar, digo y repito y repetiré, la calidad de estos animales, ese esfuerzo tremendo, y eso, a eso sí que merecen un aplauso tremendo. Los ganaderos, nuestros queridos amigos, los que mantienen esos ecologistas auténticos, esos ecologistas auténticos de nuestro territorio. Mira cómo se me queda esa vaca. Te tienes que poner detrás de la valla. Ay, perdón. Alcalde, zona. Me estoy mareando ya. Hola, ¿tú? No voy a joder. Eskerapela, berezia, eta trofeo ere, Iñaki Aristia, gure alkateak, emango dio txapeldunari. Hau dugu, Pedra. Iñaki Aristia, alcalde de Urdaz, hace entrega al campeón de campeones, que no es otro que el semental de Urdaz, Aristia. Aristia es el que pega la prueba. Pedra. O sea que el mejor semental de la feria es Urdaz. El
Nos pedimos con un aplauso a estos 5 campeones. Sí, podéis hablar de que lleva la leche de Eta urdasuriko udaletxaren izunean eskerrik berena denoi, en nombre de Azkana, en nombre del Ayuntamiento de Urdas, el agradecimiento más sincero a todos. ¡Aupa nuestra ganadería! ¡Aupa nuestro entorno! ¡Aupa estos hombres y mujeres que trabajan a diario en nuestras heridas para que podamos comer todos los días los que vivimos en las capitales! Eso es el homenaje auténtico a esa gente. ¡Agur del Madre, la Esteba Carté! ¡Agur! Besterik gabe agur esateko ordua iritsi zaigu Urdazubitik. Espero dugu gustokoa izan duzuela erreportaia eta besterik gabe ongi izan. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.